Kaixo eta ongi etorri guztioi Erronkak Berbagai saioaren atal berri batera. Saioaren izenak berak dioen bezala aurreko programatan, hainbat gairen inguruan dauden erronkak izan ditu hizpide eta gaurkoan ere halaxe egingo dugu. Azken urteetan argi eta garbi gaira baten inguruan aldaketaz hitz egin bada, trantsizioa egin beharraz erronketaz hitz egin bada, energia izan delako eta gaurko honetan erronka energetikoak izango ditugulako. Berbagai trantsizio energetiko horretarako bidean zein puntutan gaude momentu honetan, non eragin behar da, egitekotan hasi gara ekiten eta zeintzuk dira besteak beste erakundeen eta herritarren egin beharrak ingurune horretan edo arlo horretan. Horietxek izango ditugu, eta seguru beste asko ere izango ditugula hizpide gaurko honetan, gaurko saioak iraungo duen ordubete honetan, eta horretarako beti bezala gaian arituak eta adituak diren lagunak ditugu maiaren bueltan. Lehenengo eta behin, eta horiek aurkeztuko dizkizuet, lehenengo eta behin, Unai Pascual dugu, ingurumenaren ekonomian doktorea, eta 2011 geroztik Ikerbaskiko ikerlaria, BS3, Basque Climate Change edo klimaldaketaren Euskal Zentroan. Horretaz gain, nazioarteko erakunde ugarirekin aritu izan da elkarlanean, eta berak idatzitako argitalpen zientifikoak ere ez dira gutxi. Maiaren beste aldean, Irma Bilar oinatiarra dugu gurekin, Mondragonek Unibertsitatean ikasketak egindakoa, doktoretza ere lortu zuen gero energian, eta gaur egun Ikerlan Kooperatibako ikerlaria eta proiektu zuzendaria da, eta eskarmentua du berak, energiarekin lotutako kontuetan. Horren adibide da, orain gutxi, ari gabeko bi norabideko kargagailuak garatzen kolaboratu izana. Arate Zelaia da, gure gaurko hirugarren gonbidatua, Jauzi Ekosoziala mugimenduko kidea, besteak beste, martxoan, Arrasaten egin ziren ekotopaketek jardunaldien, bigarren aldia antolatu zuten Jauzi Ekosoziala mugimendukoek, eta Arate Zelaia bera ingeniaritza industriala ikasitakoa da, eta alderdi zientifikoari dagokionez, energia berriztagarrien arloan lan egindakoa hainbat urtez. Eta azken laguna David Cabezuelo dugu, bi urtzaien potentzian egindako tesiarekin doktoretza lortu zuen EHUko Unibertsitatean, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta Goi Eskola Politeknikoko irakasle eta ikertzailea da gaur egun, eta azken horren barruan, ikerketa edo ikerlari moduan egiten duen jardun horren barruan, sare elektrikoen ikerketa taldeko kidea ere bada. Unai, Irma, Arrate eta David, arratsaldeon edo kaixo guztioi, kaixo eta ongi etorri, eta eskerrik asko gaurko gure gonbidapen onartzegatik. Eta guazen gaian sakontzen hastera, guazen erronka energetikoen inguruan berba egitera, izan ere luzerako ematen du, eta hainbat gai landu gura ditugu gaurko honetan. Hasteko baina, labur-labur eskatuko dizuet bakoitzari, nolabait ere gaian kokatzen laguntzeko, baigu eta baita ikusleak gaian kokatzen laguntzeko, erronka energetikoa esaten dugunean, burura zer etortzen zezuen lehen gauza, zer da hori, Unai, zeurekin hasiko dugu adibidez. Bueno, nik uste denok dakigula, esnatzen garenetik, ohera juten garen momentu horretaraino, energia denbora guztian erabiltzen ari garela. Bai gurea, gure gorputzekoa, sortzen dugu ere, sortu edo erabiltzen dugu, baina baita ere, kanpotik datorkigun energia piloa erabiltzen dugu, batzutan ikustezina da nori, beste batzutan ikusten dugu, bombilla pizten dugu, ordenagailua pizten dugu, eta badakigu hor energia dagoela, hor gure bizimodua, gaurko gure bizimodua ezin dugu ulertu energia hitza gabe, gertatzen dena, paradoxa bada, energiaz inguratuta gaudela, energia denbora guztian segunduro erabiltzen dugula, baina gizartean ez dugula energiaz hitz egiten. Eta orain hasi da, orain oso aspaldi klimaldaketaren gaia jadanik badaukagu teleberri guztietan, egunkarietan eta bada, klimaldaketa eta gaurko energia ereduak badaukate elkarrekin zerikusia handi bat. Eta klimaldaketa eta ingurumen globalaren inguruko krisi, polikrisiaz egiten dut lan, edo hausnartu egiten dut, eta noski, energiaz hitz egin behar da horrelako hausnarketak egin behar dianean. Mundu mailan, baina baita Euskal Herrian ere bai. Irma, zuk adibidez. Nire kasuan, energian hausnarketa hori egindakoen mugikortasuna asko, bihar bada ni neube oinatikoa izan da, eta hemen inguruan ibilitea
zelako lotura dakun mugikortasun partikular hori, adibidez, energia orokorrian, baina baita gure eguneroko hortan, dakun lotura hori eta igual baita gure orografiari lotutako lotura horrekin guretako zelako lana izango litzaken hori aldaketia, da hori gutxiketia, ba ikusi aldot beste arlo batzutan inaldala instituzionalki lortu aldiala aldaketa batzuk, baina bai ikusten dut mugikortasun horretan badala barne aldaketa bat eta gure aldaketa bat, da nik hor bai ikusten dut nire buruarekiko bai erronka handi bat. Epatu dugun moduan, norberak egin dezakenaz, herritarrek egin dezakenaz ere egingo dugu berba saioan, baina aurreratu duzu gaia ondo. Irma, Arrate, zeuretzat, erronka energetikoa, burura datorkizuna. Niri etorten daztezan bi hitzak dire menpekotasuna eta zaurgarritasuna. Eta uste dut gaur egun bizi dugun prozesu honetan direla begiratu behar ditugun bi hitz, zergatik deskribatuko banu gaur eguneko prozesua trantsizioa baldin bada, esango nuke ez gaituela burujabeago egiten, ez dagoela parte hartzean oinarrituta eta hortzimugan ez daukala desaskundea. Eta, karo, nik, eta purtsuetu nahi esan duenarekin lotuta, nahi baldin badugu sozialki justuagoa den eta ingurumenari begira jasangarriagoa den agertoki batera eroango gaituen trantsizio bat, uste dut bi hitz horien tan arreta jarri behar dugula. Eta, karo, menpekoak, ez dira datuak agertu, baina oso fosil dependentea gara Euskal Herrian, guztiz, datu bat emateko horrela irudi bat izateko, Bilboko portuan sartzen dira 376 petrolio ontzi urtean, bat baino gehiago egunean, energia berriztagarriarekin lotzeko elektrizitatean zentratzen baldin bagara, berriztagarrietatik 10% baino gitxi hau ekoizten dugu guk, sortzen dugu guk, eta importatzen dugu 60% kasi. Gara, supermenpekoak, eta horrek ze suposatzen du, beste herrialde batzuetatik ekartzen dugula energia hori, eta beste lurralde batzuetatik, auzokoen gandik. Orduen, nik bai hemen maiganean jarri nahiko nuke, guk Euskal Herrian daukagun eskuragarritasun horren atzean, badaudela eskutuan dituzten botere harreman batzuk, baditugu mekanismo batzuk, guk eskuragarri ukitzeko energia kantitate hori. Eta, karo, nahi badugu menpekotasun horiei aurre egin, eta nahi badugu azpiegitura berriak sortu, edo teknologia berri bat martxan jarri, nik bai nahiko nuke jarri maiganean, gitxienez giza eskubideak bermatuta egon daitezela. Hori, menpekotasuna aipatu duzu, horren inguruan ere badugu gaurko mahai ingurunetako puntuetako bat, eta bukatzeko, David, zeurekin bukatuko dugu, lehenengo hartu eman hau gaiarekin. Nahi, erronka hitza aipatzeakon burura etortzen zaidan lehenengo gauza aurretik dugun lan guztia da, hau da. Ja pixkat komentatzen hasi gea. Gure kontsumo energetiko guztia elektrifikatu behar dugu. Eta sare elektriko guztia berriztagarriekin eta metatze sistemekin josi behar dugu azkenen aldaketa klimatikoari aurre egiteko nola bait. Guztiz aurre ezin diogula egin zeia ondori batzuk jasaten nahi gea, baina oraindik ondorio larrienak alditugu gutxitu eta hori egiteko trantsizio hau ahalik eta azkarren egin behar da, hau da, aurretik dugun lan guztia ahalik eta azkarren egin behar da. Hoi etortzi zait, nahi, burua. Egin dugu lehenengo errondatxo hau, goazen orain, aipatu dituzuen, ez? Ja dagoeneko mandituzuelako zertzelada batzuk, nondik egin behar diren gauzak, edo nondik egin beharko lirateken, neurri baten behintzat. Trantsizio ekonomikoaz, energetikoaz berba egiterako orduan, askotan energiaren kontsumoa jartzen da jomugan, ez da? Kontsumitzen dugun noa, nondik datorren, zenbat kontsumitzen dugun, kontsumo hori jeitsi beharra dagoen, eta kontsumo murrizte horretan, datuak ere badaude, izan ere murriztu beharren iaz adibidez igo egin zen, ez? Euskal Autonomia Erkidegoan, Euskadiko Energia Erakundeak esandakoaren arabera, energiaren kontsumo hori 2,3 igo zen. Bide honetik goaz, zentzu horretan, trantsizio energetikoan begiak jarrita? David?
nire ustez kontsumoaz gain baita ere efizientzia hartu behar da kontuan, hau da, inber dugun bidea ez da bakarrik gauzak elektrifikatu eta punto baizik, eta gure kontsumoa ere jaitsi behar dugu, baina honekin esan nahet elektrifikatzeakon gauzak, prozesu guztiak efizienteagoak bihurtzen ditugu, baita lehen esan duzu, kontsumitzen dugun energi gehiena petroliotik eta olako iturritatik kontsumitzen dugula, ezta? Gauzak elektrifikatzeakon kontsumo hori, gure kontsumo final energetikoa asko gutxituko zen, eta nire ustez efizientzia ere guzti honen zentroan jarri beharko litzake. Ez bakarrik gure kontsumoa jaistea, egunerokotasunean kontsumitzen duguna jaistea baita ere, baizik eta pausu horiek egitea, pixkanaka gauzak elektrifikatzea, ja de porsi kontsumitzen duguna ahalik eta gutxiago izateko. Hori da, lortzeko modu horretan, edo guregan heltzeko energia horretan, bidetan ez galtzeko nola baita izateko. Hori da. Irma, bai, ez esaten duzu burunekin? Bai, nik esango neke dauela alde batetik industrian behar bada bai dabil lan hori jen gutxiketa hori, ez? Gehien bat, gero faktura horretan gutxi euki daixen, da orduan bai dabitz aldaketa hori jen faktura elektriko hori jaite aldera. Baina beste alde batetik nolako hausnarpen bat eginda izango zen, gure egunerokuan geru hauta energia gehiago erabiltzen du komoduak dian gauzetan, ez? Eta adibidez, energia neurketa horretan segurazki ez da sartuko, baina adibidez gure bizitzan sartu dan inteligentzia artifiziala erabiltzeko bakarrik gura dan energia kopurua, segurazki Euskal Herrian ez da gaztauko, baina bai gure bizitza eruaten du komodidade batera nun energia gehiago gura dan, baina gero bai daku kontrako diskursua gutxiu erabilibidan hortan, ez? Orduan bai da golako kontra esan bat, ez? Nik igoera hori ikusi aldot, ze azkenian gure samurtasunatik gehiago konsumiten du, baina bai dau gizarte zati bat, igual kontzientzia gehiago dakona eta gutxiketara joten dagoela, ez? Baina ondio lana itxeke dau. Bueno, nik uste dut hemen energia kontuetaz hitz egiten dugunean kontutan izan behar dugu benetan behar dugun trantsizio sozioekologikoa dela. Eta energia da erpin bat oso importantea, ia dena ikutzen duen erpina da, ez? Baina hemen behar duguna konturatu energia ez dela gauza isolatu bat. Daukagu natura, daukagu gizartea, daukagu ideologia, daukagu gizarte mota bat, espektatiba batzuk, eskubide batzuk, Irmak orain botadun kontzeptua oso importantea da, erosotasuna. Eta ni irutzen zait, gaurko gizarteak beregan edo pentsatzen du erosotasuna eskubide bat dela. Eta ez da eskubide bat. Hori ez dago inongo tratatuetan edo legislazioan eta zer dan eskubidea, baino nik nire mobila ez dakitzen bat edo edozein gailu erabiltza edozein modutara, eskubide individual bat bezala pentsa dezaket izan daitekela. Nik ez horrela pentsatzen, baina uste dut gizartean orokorrean, gizarteak behintzat horrela pentsarazi egiten dugula. Behin eskuratzen ditugunean horrelako erosotasun batzuk, horiek atzera botatzea, iaia ezinezkoa dela. Eta nik uste dut hor auzi soziologiko eta psikologiko potente badakagola. Hau da, energia hitz egiten dugunean ez dela bakarrik teknologia hitz egin behar, edo eraginkortasun energetikoa hitz egin behar, baizik eta gizartean nola antolatzen dugun, eta ze espektatiba, eta inkluso ideologia eta politika hitz egin beharko genukela. Eta hori txertatu trantsizio sozioekologiko kontzeptu orokor horren barnean, ez? Arrate? Bai, ni zure lineatik noa, jauzi ekosozialean defendatzen dugu desaskundea, ez kontsuma murriztu baizik eta saiestu, eta hor, zuk esaten zenuen eta aldaketa kulturalak eta erabaki politikoek pisua daukate. Nik uste dut, daukagun aldaketa desaskundea lotu behar dugula kontsumo eta ekoizpen sistemen berregituraketa batekin.
Ez, eta igual zuk esan dozunarekin lotuta. Claro, honek pisu soziala igotzen duenez, pentsatu dezakegu zelan antolatuko garen gizartean, ez? Eta garraioari begira, publiko komunitarioak pisu pilo bat hartu dezake. Azkenean, kotxea partekatu edo garraio publikoa indartu. Eta industriari begira, berdina, nire ustez hemen garrantzitsuena da txertatzea galdera bat dela energia zertarako. Eta hor, pentsatzen hasten bagara, zeintzuk diren gure behar izanak, ze behar izan nahi ditugun asetu, ze baliabide daukagun gure lurraldean behar izan horiek asetzeko, benetan behar izan horiek asetzeko energia kontsumo zuzen badaukagu edo antolatu gaitezke beste modu batera, sortu dezakegu beste zerbait energia beharrez izateko. Niri interesatzen zaizkidan galderak horiek dira, eta behin hori apur bat definitu da, industria ipini, etorkizu bizigarri bategarako begira, eta ekoizten ditugun produktu eta zerbitzuak hemen izatea, kanpoko energia aztarna hori eskutuan dagoena murrizteko, eta guretzako ekoiztea, eta hor nik uste dut hori dela gakoa. Hor adibidez, garraioa eta industria dira, ez? Gaur egun gehien kontsumitzen duten bi alorrak, 80 inguru dira, biak baterak, Euskal Autonomia Erkidegoan kontsumitzen den energiaren 80 garraioak eta industria kontsumitzen dute. Garapen ekonomikoa, energia gutxiago kontsumitzea, desaskundea, bateragarriak dira horiek? Nire ustez bai. Eta ja munduan zehar hainbat herrialdetan ikusi daiteke. Herrialde garatuenen kontsumo energetiko finala pixkanaka gehienetan jeisten nahi da. Batzutan gora, beste batzutan bera, baina historikoa ikusita bera doa eta hala ere ekonomikoki hazten nahi dira. Baita ere esaten da, ekoiztentzan parte bat kanpora eramandalako, Asiara, Txinara, beste hainbat lekuta, baina irakurri ditut ikerketa batzuk non esaten duten hori ere kontu neukita energiaren kontsumo finala jeisten nahi dela ekonomia eta zerbitzuak eta ongizatea igotzen nahi da bitarten. Posible nire ustez bada. Baina, hori gehienetan nahi da gertatzen, aldaketa ekosoziala eman gabe gehienetan. Hori ere oso garrantzitsua iritzen zait mailaren gainen jartzea eta erreflexio hori egitea. Azkenen, kontu neuki berreko oso gauza garrantzitsua die. Bai, ni teknikoki izango neke baietz, ez? Azkenengo urtietan prozesuak hobetu india, mugikortasuna hobetu india, eta lehen aipatzen ebien efizientzia horri lotuta, ez? Tekniko aldetik begiratu ezkero, ez? Gero bai ikusi biako litzake banaketa hori zela emoten da, ez? Baina bai lortu aldia bi gauzak paraleluan, baina lan sozial hori india bebaita. Borondatea badago horretarako? Eskerik zalantzan jartzen dut, hain seguru ematen ari dela. Nik uste dut, ez dodalako ikerketarik ikusi, benetan produktu eta zerbitzu horiek bizi ziklo guztia kontutan eukita zenbakiak egitea. Orduen, oraindik nik ez dut ikusi ikerketa bat konbentzi duten doztena benetan hori ematen ari denik. Nik komentatu dudanen ez dut esaten gauzen ziklo osoa kontu neukita eta baizik eta energi kontsumoa eta hazkundea hori aipatu dugulako. Karo, baina nire ustez hori trampa egitea da. Iritzi ezberdinak horretatik. Oaintxe bertan kontsumitzen nahi garenarekin, ari garenarekin, ez gaude lurrari eragiten ari dioguna kontuna hartzen. Hori kontuen hartuta ez goaz hobera, hori argi dago. Agian hildo horretatik, ez? Azkenean, gizartean darabelkigun hainbat kontzeptu naturalizatu ditugu horren beste, baina ez diogu gure buruari galdetzen zertaz ari garen hitz egiten, garapenaz hitz egiten deunean. 70garren, aurreko mendeko 70garren hamarkadatik aurrera, izugarrizko eztabaida egon da zientzian, akademian, politikan, garapenaz. Zer da garapena? Zerk egiten gaitu garatuago? Eta uste dut, 50 urteren bueltan oraindik ez daukagula argi. Eta ez daukagula
gizartean txertatuta garapena zer den. Badauzkagu diskursoak, eta oso diskurso hegemonikoak. Eta diskurso hegemoniko horiek noruntz eramaten dute gizartea? Kontsumo mailak handitzea, erosotasunaren ideia gero eta barneratuago izatea, energi kontuetan ere bai, nik uste hori importantea dela. Eta nik uste dut garapenari berriro, bueltatu bar garela urte guzti hauetan, daroelkigun eztabaida honetara, benetan, haien arretek zu komentatu ezuna, zertarako, energia zertarako, gizarte garatuago bat izateko, guazen esatea ere, zer da garatuago izatea. Agian, 20. mendeko, bigarren guda mundialaz geroztik, sortu ditugun ere bai, adierazle batzuk, barne produktu gordina, oso adierazle interesgarria da, hainbat gauza erakusten ditulako, baina gure gaurko gizartarentzako agian, eta dauzkagun erronkekin, klima aldaketa adibide bat da, adibide bakarra, baina askoz gehiago daude, agian ez, nik badakit, barne produktu gordinak ez digula garapenaren ez digula adierazten garapenaren bidean goazen edo ez. Orduan, zergatik ez ditugu gure egunerokotasunean, gure telebistetan, egunkarietan eta garapenaz hitz egiten dugunean, beste adierazle mota batzuk zergatik ez ditugu erabiltzen. Badaudelako, badaude, baina ez ditugu erabiltzen, zergatik ez. Eta nik uste dut, semantika hitzen esanaiari buelta bat ematen hasten diogunean ere galdera berriak sortzen direla. Eta nik uste galdera berriak ere sortu behar ditugu horrelako energia ereduaz hitz egiten dugunean gaia oso konplexua delako eta erpin asko dauzkalako. Orduan, 20. mendeko semantika eta klitxe batzu nik uste badala garaia apurtzeko, benetan apurtzeko, eta hori dela oinarri bat edo behar dugun baldintza bat trantsizioa ganoraz egiteko. Bestela, erabiliko dugu 20. mendeko motxila bat, 21. mendean ibiltzeko, edo 21. mendeko tontorrak igotzeko, eta hori ezinezkoa da. Horra adibidez, aipatu duzu, energiaren inguruan kontzeptu batzuk nahastu egiten direla, badakigu herritarre soilak, zuek horretan zabiltzate, eta badaukazu eskarmentua, baina badakigu energiaz hitz egiten ari garenean, energia kontsumitzeaz, energia lortzeaz, eraginkortasuna hobetzeaz, zertaz ari garen herritar soilok neu sartzen ez hor barruan, badakigu nola funtzionatzen duen esaterako energiaren katea horrek? Nik ez esango nuke. Baina herritar oiok ez espertua garren hau baita, azkenen oso gai konplexua dira. Oso konplexo, oso mailatuak, eta igual zeuzerri buruz ondo kontrolau dezakezu edo jakin dezakezu, baina ezinezkoa da dana oso hain ondo ulertzea, bai, eta azkenen hor lan asko inberda. Herritarrei komunikatzeko gauza guzti hau zerri buruz doan eta azkenen autorreflexio hori egiteko. Oso garrantzitsua da. Gauzak argi ukitzea bitzat, bai. Zekitzu esela ikusten duzuen... Ados, berarekin, bai. Eta uste dut, benetan parte hartzea sustatu nahi baldin badugu, azkenean trantsizio hau honek suposatuko du aldaketa kultural handi bat bebai, orduen honena da guztiok parte hartzea eta ganoraz. Orduen hor bai pentsatu behar dugu zelan nahi badugu gizartea agente aktibo izatea aldaketa honetan, zelan ezituko dugu alde teknikoetan, baina alde legalean bebai, azkenean arlo teknikoak ez dira bakarrik energetikoak eta hori zelan trasladatu mundu guztiak parte hartu ahal izateko. Zuen ikusten duzu, Irma, Unai? Bai, nik esango neke hori, ez? Teknikoki, gure zatixa zauketan dula, ez? Baina sozialki edo legalki, edo bakoitzan dakone energia eukiteko hori derecho hori noiz zela banatu idan, ez? Azkenian, hori nik neuk ez neke jakingo, ez? Nik teknikoki beste gauza batzun ezagutza dakot, baina egisa da nik uste lan bat danondako dela, ez bakarrik zango geke zuk esan duzuna, ez? Euretako, ez? Nik uste danondako. Nik bakarrik esango nuke adibidez jarriko, ez? Elikadura. Elikaduraz denok hitz egiten dugu, eta gurasoak garen heinean ere saiatzen gara gure seme-alabak hobeto elikatzen, eta badaukagulako intuizio kultural bat,
zer da nona, zer ez da nahi nona, baina energiaz ez daukagu intuiziorik ere. Osea, intuizioa da zer erabiltzen ari garen, baina honek zer suposatzen digun guri, planetari, gure bizimoduari, garapenari, ez dugu oraindik garatu, eta kuriosoa da, ze elikadura, egun guztian gaude pixkate jakiekin, gora eta bera, baina energiarekin ere bai, zergatik ez. Galdera hori jarriko nuke mahai gainean, zergatik ez. Eta nik uste dut, elikadurarekin bezala, badaudela aktore oso poteretsu batzuk, zeintzuei komeni zaie intuizio hori guk ere ez garatzea. Ezakintasun horretan mantentzea. Bai, eta ez da konspiranoiko izateagatik. Hor, energia eredua eta ekonomia ereduak, gaur daukagun ekonomia eredu nagusiak, hor elkarrekin elikatzen direlako ere bai. Eta, klaro, trantsizioaz edo eraldaketaz hitz egiten baldin badugu, eredu energetikoaz hitz egiten baldin badugu, behar dugula eraldaketa bat edo trantsizio bat, beste eredu jasangarriago eta justu batera, hor ikutzen dira, esango duk, sistema kapitalistaren hainbat botoi ikutzen dira. Horrek eragin dezake gauzak, ez dakit nola esan, gauza batzuei buelta ematea. Eta nik uste hori, aktore askori, etzaiela komeni, gai hau plazaratzea, arrisku goiek ere badirelako. Eta orduan, eta berriro esango dut ez, ni ez naizela teoria konspiranoikoetan sinestun eta ez zaizkidala gustatzen. Baina horrelako galderak ere egin behar dizkula buruari. Zergatik ez dakago intuizio hori, zergatik ez dago interes bat, eskoletatik ere, pixkat, konplexutasun hori murrizteko, nolabait, ulertu alizateko ze munduan bizi garen eta energia ereduaren eraldaketaren beharraz jabetzeko. Zergatik ez dugu hori... Horren ingurun, nik nuke esan, egointxe bertan buguratu zait, azkenen, gure ekintzak eta ondorioak arlo hontan, energian arloan, guztiz disoziatuta ditugulako. Osea, kotxea hartu eta A puntutik B puntura mugitzeakon hainbat litro erregai erretzen ditugu eta ez dugu inolako momentun, edo epe motzen laburren gure ingurun ez dugu inolako aldaketarik ikusten. Azkenen ondorioak guztiz disoziatuta ditugu. Bai, klima aldaketa dago, gauza hainbat prozesu jarri dira martxan mundu osoan zehar, baino ez da hain gauza palpablea. Eta azkenen nola, gai hain konplexua dira, eta ez jakintasun asko dago gauza guztien ingurun, eta hortaz gain baita, honen ingurun botatzen dian bulo guztik eta desinformazio guztia eta gauza guzti horiek ere ez dute erresten. Laguntzen, pixatarria jartzak gaiaren bueltan. Aurrera egin behar dugu saioarekin eta energiaren kontsumoaz azken kontua eta aipatu nahiko nuke lehen Arratezuk hasieran aipatu duzulako ez da, daukagun menpekotasuna energiarekiko eta Euskal Autonomia Erkidegoan, zenbakitan ekarrita menpekotasun hori, zuk esan duzuna, palpablea, agerikoa da, izan ere Euskadin kontsumitzen dugun energiaren 8,8 bakarrik da bertan sortutakoa. Horrek zenbat baldintzatzen gaitu kasu honetan hemen bizi garenok erronka energetikoi aurre egiteko orduan, edo aurre egiteko ahalmen horretan? Nik esango nuke segun eta zenbat ardura hartu nahi ditugun. Gaur egun bizi gara mundu kapitalista globalizatu batean, eta ez dugu zertan dirua daukagu. Gauza da ardurak hartu nahi baditugu, eta gure menpekotasun horien aurrean burujabeak egin. Burujabeak egin, nola, ze planteamentuekin, Arrate? Berriro itzuliko naz desaskundera. Nire ustez desaskundea da klabea. Ez ez da bakarri daukagun menpekotasuna. Hitz egiten ditugunean datu horiei buruz, azkenan, supongo zuek badakizora, kontabilitatea, energiaren kontabilitatea egiten da lurraldean. Baina ez dira kontuan hartzen guk kontsumitzen ditugun produktu eta zerbitzu horiek ekoizteko behar diren energia fluxuak beste herrialde batzuetan edo hona ekartzeko. Eta hori badago eginda EHUn ikerketa bat eta gure kontsumoa igoko zen 22%. 22, energiarena, hemen sortuko bagenitu hori? Gurea, gure kontabilitate hori, gehi kanpokoa da, daukaguna gehi 22%. Ikusi dezazuen, dekogu kontsumo maila bat oso handia. Orduan, murriztu behar dugu.
Bai, gehien bat murriztu, ze azkenean Euskal Herri mailan gaitasunik hainbeste energia sortzeko ez dau nundik, ez? Dauzen energia berriztagarri danak erabili ezkero, edo inguruko mendidanak bete ezkero ez litzak egongo, ez? Nahikoa energia hortarako, ez? Bai, azkenean gutxitu inbiako litzakiela. Samur esaten da. Bai. Eta hori azpimarratu nahiko nuke. Azkenen nire ustez helburua ez da guztiz buru jabea izatea. Ez da, ze azken guztiz buru jabe izateko gure kontsumoa radikalki jaitsi berko zen. Nire ustez, bai, jaitsin behar da, baina azkenen Euskal Herrian dagoen populazioa oso kontzentratuta dago. Azkenen nahiz eta asko jaitsi, energian kontsumo minimo bat eukiko dugu, euki berko genuke, eta guzti hori hemen ezingo zen sortu seguruna, kalkulkin berko ziren, baina poblazioa hain kontzentratuta egon da, ezinezkoa da. Nire ustez, bai, ahalik eta gehien egin behar da, baina, bueno, bai, igual ez petrolioa Arabia Sauditik importatuta, baizik eta elektrizitatea, ez dakit, Aragoitik hartuta, ez dakit, gertuago bintzat, bai? Kontsumitzen duguna, bai? Inguruan gaudenon artean kudeatu, sortu eta kontsumitu. Bai, hor, semantika, ez? Menpekotasuna, subirautza, burujabetasuna, zer da, bez? Eta, ados nago, Euskal Herria da, dana, bai? Herri txiki bat, morfologia oso zehatz batekin, populazio dentsitate handi batekin, azpiegituraz inguratuta, eta orduan, bai, zenbat eta menpekotasun gutxiago, energetiko gutxiago izan, klaro, gure erabakiak hartzeko eta gizartea moldatzeko, askatasun gehiago eukiko genuke, aukera gehiago eukiko genituzke gure erabakiak hemen hartzeko. Bai, baina mundu globalizatu honetan, burujabetasun energetikoa zer den eta horrek ze implikazio mailak izan ditzazken lurraldean adibidez, hori kontabilitateen herrialdearen kontabilitatean jarri behar dare, bai, ez? Bai, gauza positibo batzuk lortu ditzazkezu, zenbait eta burujabetasuna handiago izan da, baina ere horrek kostu bat dauka. Kostu sozial bat, lurraldearekiko, eta konfliktoak, eta segurazki honetaz ere hitz egingo dugu, Claro, hor oreka bat lortu beharko da. Hau ez da ezin da, eta ekonomilariok nik uste dut hori karreraren lehenengo mailan ja ikasten dela, zer da ekonomia? Bueno, bai, badauzkagula nahi, asegabeak diren nahi pilo bat, infinitoak, baino dauzkagun baliabideak finitoak dira. Eta orduan, nolabait lotu behar dugu, ulertu behar dugu zeintzu diren gure aukerak, zeintzu diren gure baliabideak, zeintzu diren gure beste helburu batzuk, ez da bakarrik burujabetasun energetikoa helburua oso ondo iruditzen zait, baina eske badira beste hainbat helburu ere, beste hainbat gauzei buruz. Eta guzti horiek nolabait harikatu behar dira. Eta segurazki egin beharko duguna da, prozesu sozial parte hartzaile bat, politikoa, esateko, bueno, gure herrialdea horrela izan da, eta ze jauzi egin nahi dugun hainbat gai inguruetan, elikadura, adibidez, nola arilkatze ditugu helburu guzti hauek dauzkagun baliabidekin eta etorkizunean izan ditzazkegunekin. Eta nik uste prospektiba azterketa hori, analiz hori, egin behar dela. Bestela ematen du, beti bezala, kajoi bakoitzan sartzen dugula gai bat, kajoi bada energia, beste kajoi bada osasuna, beste bada hezkuntza, beste bada elikadura, beste bat, eta orduan bakoitzak eta aditu bakoitza dago, gai bakoitzari buruz hitz egiten, eta bere helburuak eta baliabideak zintzu diren zehazten, eta eztabaida mardul piloa daude, kajoitxo batetan, konturatu behar gara, ez direla kajoiak. Dena, munduan bezala, dena erlazionatuta dagoela, gauza da, hori hain konplexua dela, ezin degula hausnartu konplexutasun guzti horren inguruan. Orduan bai, murriztu behar dugu pixka bat, eskala edo mapa bat behar dugu, nondik nora juteko, baino ez mapa bat kajoitxo bakoitzean, baizik eta mapa bat, kajoi guztiak, edo kajoi nagusiak, hor barruan sartze ditugun gaiak, elkarrekin adieraziko lukeen mapa hori beharko genuke. Horregatik esan dut hasieratik, trantsizio ekosozialaren mapa
behar dugula herri honetan, eta horren inguruan, goazen burujabetasunaz hitz egitea, elikadura burujabetasunaz, energia burujabetasunaz, burujabetasun politikoaz, eta hainbat, eta hainbat. Eta goazen poliki-poliki, bide hori zehazten, ez? Bestela, asko hitz egingo du gai bati buruz, orain badirudi klima aldaketaren edo esaten du karbonoaren tunelean sartuta gaudela, badirudi daukagun erronka bakarra klima aldaketa dela, eta ez da egia, oso handia da, baina badiria beste hainbat erronka sozial izugarri handiak. Eta ez kontu izan behar dugu, tunel batetan sartzen garenean, gertatzen da bakarrik argitxo bat nahi dizula ikusi tunelen bukaeran, eta hori izango da klima, bai? Baina, eta beste tuneletan sartzen baldin bagara, beste argitxo batzu ikusiko ditugu. Eta orduan, goazen tuneletik ateratzea, eta elkarrekin mapa hori osatzen hastea, ez? Eta nik uste dut, Arratek izan duena hasiera-hasieratik, partaidetza prozesu politiko sendo batekin. Eta hor, nik uste komentatu gula, norbanakoen erantzukizuna, ez? Igual, norbanako bakoitza ez da sartuko prozesu parte-hartzaile horretan, baina badira instituzio maila ezberdinak prozesu horretan eragin ahal izateko. Udaletatik, Eusko Jaurlaritzara, eta bitartean dauden hainbat administrazio esparruetan, ez? Eta horiek oraindik erabiltzeko daude, ez ditugu erabiltzen ari. Hor, baude palanka pilo bat, nahiko geldo edo nahiko ikustezinak egiten zaizkigunak, baina nik uste, udaletatik hasita, trantsizio ekosoziala eta energetikoa, kasu honetan, nolabait, arilkatu behar dugula, ez, instituzionalki, behintzat. Debagoinean adibidez, D30 prozesua dago, argitzen prozesua baitere, Leicester martxan jarriko dena, horiek beranduxago izango ditugu izbide, herritarren paperaz hitz egiten dugunean, edo bereziki herritarren paperaz hitz egiten dugunean, energia sortzeko moduak, aipatu duzu, karbonoa badirudi dela etxaia, deskarbonizatu behar dugula, eta horretarako mahai gainean jartzen den aukeretako bat, energia berriztagarriak garatzea da, edo gehiago garatzea bintzat, hemen egiten duguna, baino. Horretarako Euskal Herriak, Euskal Autonomia Erkidegoak, debagoienak, betetzen ditu baldintzak, nolakoak izan behar dira energia berriztagarri horiek, zela egin aurre, edo zela kudeatu, nolabait ere, horien kontra dauden taldeak? Zaila da, ez? Azkenian bakoitzak inguruan ez da gura izaten olako, azken aldixan bintzat eukidue haize sorgaioekin lotutako polemika, eta argi da, inguruan ez da bateko lakorik gura izaten, ez? Eta nik uste dut azterketa sakonak inbidiala jakiteko nun jarri aldian, baina gure orografiekin lotutako aukeretako bada. Eta aukera nik esango neke potentienetaikoa, ez? Eguzkixakin lotutakoak baita, baina ez gauz desertuan ez gara bizi, eta orduan guk aprobetxau aldun energia kopurua hortik bere limitiak dako, ez? Beste aukera bat gure kasuan itxasotik gertu egon ezkero, itxasoko edo olatuekin edo sortu aldian beste energia batzuk, ez? Baina argi da, nik uste dut lan kolektibo badala, ez? Danon artian topau alizatia aukera desberdinak, ez? Argi dauena da, nik uste dut, igual lehen aipatu dana, ez? Ikusi ezkero bakoitzak sortzen dauen biharra eguneroko bere gastu horretan, ikusi ezkero lotura bat, ez? Dakon gastuak eta zer bihar lortzen dauen, igual aurrera begirabe izketaldi horretan lortu alda punto aman komun bat, ez? Baina ez da samurra, ez. Zuk adibidez, Unai, energia berriztagarrien inguruan, debagoieneko egoera nahiko kontrolatzen duzu. Energia berriztagarriak alaxe da, ez da? Ez dakit. Ez dakit, benetan, literalki ez dakit. Ez kontrolatzen da. Kontua da, energia berriztagarrik, ez? Debagoienan, edo inkluso Euskal Autonomia Erkidegoan. Nahikoa da horiek garatzea, deskarbonizaziorako, nahikoa da horiek garatzea ekologian, ez? Energiak sortzen duen eragin hori nolabait apaltzeko? Nik uste baldintza berrizkoa dela, garatu behar direla energia berriztagarriak, Terrimak esan duen bezala, oso azterketa zehatzak eta
eta potenteak egin behar ditugu jendearekin batera, komunitateekin batera, nun eta ze eskalatako azpiegiturak esarri behar ditugun, eta horiek ze ondori izan ditzazketen ekosistemetan, jendearen sentsibilitate ezberdinetan, eta bar. Eta hori oraindik ere egiteko dago, bai? Eta orain nik uste dut Euskal Herrian bagaudela momentu historiko agian baten atarian, nun eskala handiko proiektu asko ari dira ate joka, ez daukagu lurralde plangintza oraindik onartuta, Eusko Jaurlaritzak oraindik ez dauka onartuta, horrek esan nahi du kanpoko enpresa asko datozela, eta ni Arabarra izan da hori egunero ikusten nahi naiz, ehundaka proiektu datoz, enpresa datoz, batez ere fotovoltaikoak sartzeko, eolikoak ere bai, haize errotak ere bai, baina, claro, ez daukagunez lurraldearen plangintza adostu bat urrengo hamarkadetarako balio izango duena, eta urrengo hamarkadak izan daitezke 3, 4, 5 hamarkada, eta izango dira justo trantsizio energetikoaren hamarkada horiek. Eta orduan, orain gaude atari horretan, oraindik ez gea guztiz sartu, baina epe laburrea sartuko gara, eta nire ikuspega da, edo lurraldearen plangintza potente bat egiten dugu eta partaidetza prozesu eraginkorrekin, edo izugarrizko konflikto sozialak biziko ditugu herrialde honetan. Eta esango dut, herrialde honetan badauk erresistentziaren kontzeptua oso txertatuta dago, hainbat gaien inguruan. Eta jendea mobilizatzeko aukera eta kultura bat dago. Eta orduan, hau ez da Eskozia bat, hau ez da Dinamarka bat, hau ez da Noruega bat, hau da Euskal Herria, daukagun soziologia politikoarekin. Eta goitik bera, jendeak ikusten baldin badu, sentsazio baldin badaka, batez ere ari naiz hitz egiten azpiegitura eskala handietako egoeretaz. Jendeak ikusten baldin badu, perzibitzen baldin badu gutxienez, inposatutako proiektua direla, hemen izugarrizko talkak egongo dira. Hasi dira izaten, ja ari gara pixkat germen hori, pixkat usaitzen eta ikutzen. Baina orduan horregatik esan dut, lurraldearen plangintza sendo bat daukagu, edo urrengo hamarkadak oso zailak izango dira. Eta energia ez dugu bakarrik trantsizio energetikoa hitz egingo, baizik eta agian kontrako mugimenduak sortuko dira, zeintzuk oztopatuko dute trantsizio energetikoa. Hau da, ingeles esaten den bezala, backfire. Kontra egingo digun egoera bat sortzeko arriskuan gaude. Bai? Hori da pixkat nire, igual mai gaineratu nahiko nukeen gai bat, edo hau ganoraz eta ondo egiten dugu, edo kontra da bumerang bat bezala, etorri dakigukeen arazo bat bihurtu daiteke. Hor igual, komunitate energetiko txikiak onarpen gehiago dako. Horre gisa da, inposatutako proiektu horreik nik uste dut sortu dabitzela, sortu dauela eta sortu dauela reaktibidade hori, ez? Eta arriskua dau, azkenean biharra daku. Zeo zerrin bida, ez? Baina, zeo zerrin bida da non artien berbain ja. Nik ere bai jarri nahiko nuke mai gainean eta balioan jarri, mugimendu hauek ere jarri dituztela mai gainean, gai batzuk igual ez direna ikutu. Nik bai aipatu dut energia zertarako, baina eske eurek esaten dutena da, ez bakarri goitiberako proiektua direla, baizik eta interes merkantilista batek bultzatuta direla eta aldi berean lurraldeari lotu gabeak. Eta azkenean galdera da, etekinak norentzat eta kalteak norentzat, ez? Banaketari buruz ere ari dira, eta nik uste zilegia dela eta aitortu behar dugula galdera horrei ere erantzun behar saiola. Eta gero hor nik ikusten dodan arazoa da, horreri zilegitasuna emanda eta aitortza emanda, azkenean gertatu da polarizazio bat, ematen du modelo guztia demonizatu dela eta alternatiba bakarra dela banaketa bat, sistema banatua eta antropizatutako lekuetan bakarrik. Eta niri horrek bai ematen dit beldur bat, azkenean baditugu oinarrizko zerbitzua direnak osasuna bezala, baditugula eredu misto batean, zentralizatua eta banatua. Orduan, nik uste dut, komplejizatu behar dugula hausnarketa eta aitortu eurak mai ganean ipinten duten arazoa eta aldi berean esan,
baina ezin dugu dena demonizatu, ez? Eta nik hor uste dut erantzuna mistoa izango dela eta danon artean eraiki beharko duguna, eta oso ondo identifikatu dute arazoa. Baitz hor, askotan egiten den kritika da, hemen sortzen da hori, hemen kaltatzen dira lurrak, baina gero hori, energia hori ez da hemen geratzen, baizik eta kanpora da, pixat hortik duaz baitzutan kritikak baita, ez da? Hori, etekinak ekonomikoak edo energia bebai nora doa, ez? Eta kalteak non geratzen dira, eta nik uste dut horri buruz ere hitz egin behar dela. Noski, bai, garrantzitsua hori. Nire ustez, orokorren Euskal Herriko eta konkretuki Debagoienako gizartea oso konstientea dan soziedade bat da, nire ustez, gaia hauekin. Trantsizio energetikoa, gauza guztio hauen ingurun, ezta? Eta honetorri aurretik, mapatxo bat ikusten naiz, Red Elektrika Espainolako web horrian registratuta dauden zentral edo ekoizle energetiko guztiak batzen ditu mapa interaktibo bat ikusten naiz, aber Debagoienan zer da hon, ezta? Eta ez usteko oso politia eman dut. Espero nuen, baina askoz zentral txiki gehiago daude. Lurralde osoan zehar, konektatuta asko. Eta hemen bertan Arrasaten asko daude. Panel fotovoltaiko teiatutan eta horrela, teiatu askotan konektatuta, inkluso baita ere hidroelektrika txikik Oñatin eta Bergaran, eta baude gauza txiki asko, eta mapan ikusten baldin baduzue, politia dago ikustea, baina hala ere, lehen esan dugun modun, kontsumitzen dugun energi guztiaren ehuneko oso gutxi kontsumitzen dugu, oso gutxi. Eta holako instalakuntza txikiekin bakarrik ez dugu ezer egiten. Desertu osoan ale txiki bat izango zen bakarrik edo kubo bat, baina desertu osoan hori ez da ezer. Eta instalazio handiak beharrezkoak dira. Batez ere, gure beste kontsumo energetiko guztiak elektrifikatu nahi baldin baditugu. Beharrezkoak dira. Eta bai, lehen komentatzen ibilizatena, ez da, mugimendu asko daude, oso kontran daudenak, eta azkenen gure gizartea oso borrokatzailea da, eta baina hor, hausnarketa bat inberko genuke, gauzak aldatzen ez ditugun bitarten, gure kontsumoa hortxe ongo da, murrizten ez dugun bitarten, eta kontsumitzen deuna beste leku batzutan eragina dauka, estrakzio guztik, eta bar. Eta erretzen dugun guztiez bakarrik hemen, baizik eta mundu osoan zehar dauka eragina. Saioaren azken txanpan sartzen ari gara, eta orain Irma eta Davidak kaso zuei bidiratuko naiz, nahi dut aztertu baitere, teknologiaren garapena, ikerketa, erronka energetiko hauen bueltan. Mugimendua badago, ari zarete zuek adibidez, ze proiektutan ari zarete momentu honetan, Goi Eskola Politeknikoan edo ikerlanen? Nire kasuan, gure ikerlanen bertan, ez nire taldean zuzenia, baina bai daku talde konkretu bat energiaren kudeak eta hortan lanien da bilena. Azkenian, energia sortzaile desberdin horreitan, nola kudeatu eskaera desberdinak sistema orokorrian efizienteagoa izan aldean, eukia aldozu almazenamentutik, erabilerar arte, kudeak eta hori egiten, ez? Gure aldetik, gure kasu edo nire taldeko kasu konkretuan, bai gure lana gehiago izaten da garapen teknologiko horrein efizientzia edo funtzionalitatea hobetzia, lan hortan, azkenian lortzeia dakotzun ekipo edo lan horrek, energia gutxiu bihar izatea, da gero bai dau beste gauza bat, oin pilin bat lehen igual arratik hasieran esan dauenekin lotuta, beste gauza bat, geru eta gehiago lan iten dana dela, dakotzun produktu horren bizitza horretan, ez? Eta hori asko lantzen hasi da, azkenengo urtietan asko garatzen den produktu horren berrerabilpen elektronikoa. Da bere bizitza elektronikoa eta adibidez baterien bizitza osoa, ez? Da horretan lanien gabitzen. Zuek, David? Azken aldin, detailitxo bat nerea kontago horretik, azken aldin proiektu guztitan eskatzen da gauza bat da.
guztitan iten dan garapenaren bizitza guztia kontu neukitzea baita. Hor estudio bat egitea eta hori egiten den proiektuarekin batea proposatzea eta egitea. Eta unibertsitateen adibidez gauza horien ingurun gauzaren bat iten zen historikoki, baina ez hainbeste eta azkenik urtetan guztia hau dela eta taldetxo bat sortu da unibertsitatean bertan produktuen bizikate guztia kontuen eukitzen dituztenak eta gauza horietan ibiltzen dianak. Hortan ez naiz ibiltzen, baizik eta nire lanak gehiago da lerrokatuta sare elektrikokin, hauen kudaketarekin eta unibertsitatean hainbat iker lerro diferenteak ditugu, baterietan ibiltzen dianak, metatze sistemetan, baita ere motore eta generadore elektrikotan, diseinu hobeak, material gutxiago erabiltzeko, efizientziak handitzeko, eta bar. Eta nire kasuan adibidez, azken aldien ibili naizen proiektu handinetako bat da, sarean konektatutako biltegiratze sistemak ez bakarrik berriztagarrien extenteak edo hartzeko eta gero erabiltzeko, baizik eta sistema elektrikora zerbitzu ekstrak emateko edo oaintxe bertan itzalaldiaren ondorioz oso modan jarri dian gauza, unibertsitatean bertan ja iten genitu, ikertzen genitu. Hortik ikertzen zenituzten. Badago mugimendu bat, erronka energetikoi erantzuteko edo nola erantzun behintzat asmatu edo jakiteko horretan. Zuek ikusten duzu zeuen inguruan. Bai, nik gehien bat eta adibidez beste lotuta hori ez, berrera bizitza horri ez, ingeles esaten xakona life cycle assessment ez, bizitza guzti hori aztertzea hori asko, azkenengo urtietan asko, energia kudeaketarekin be asko, eta azken aldixan sare elektrikoaren estabilidadearekin lotutako beste asko, bai, movimentua. Gaur minutua joan zaizkigu, pixkanaka aurrera, beste gai pila bat ere bagenituen hemen lantzeko, baina azkenengo hitzartzea eskatuko dizuete bakoitzari, esan nahi eta esan gabe geratu zareten hori esateko edo geratu diren gaiak ukitzeko. Eta, hasi dugu, modu batera hasi dugu gaurko erronda, eta kontrara bukatuko dugu, eta David, zeurekin, azkenengo gogo eta eskaria, hausnarketa, planteamentua, erronka energetiko egin lotuta. Nire hasierako hitzekin lotukoet pixkat, lehen esan dut gure kontsumo guztiak elektrifikatu behar ditugu, eta hortako hainbat gauza egin, ez da berriztagarriak jarri, biltegiratze sistemak eta bar, trantsizio guzti hau teknologikoa, ekosoziala eta dana iningoa da. Beranduago edo azkarrago hori iningo da, ze hortaragoaz eta ininberko deu, soziedade modun, gizarte modun, lurrean segitu nahi baldin badugu. Gauza da, ze abiaduran egiten dugun, alik eta ondorio larri gutxien jasateko. Hori da nire ustez garrantzitsuna. Arrate? Nik maiganean jarriko neuen energia berriztagarriak eurak badaukatela potentzialitate bat trantsizioa bidezkoagoa izeteko. Ez zuk aipatzen zuen, igual komunitate energetikoek igual hori maiganean jartzen dute errezago. Alde batetik, kontsumo puntuak eta sorkuntza puntuak askoz ere hurbilago egotea ahalbidetzen dute, eta horrek hasieran aipatzen dituen munduko beste puntuan eragiten ditugun inpaktuak murriztuko lirateke, aldi berean aldaketa kulturala ere emateko baliabideak ematen dizkigu, batez ere hasi gaitezkelako pentsatzen energia daukagunean kontsumitzea. Eta hori da zeozer guretzako guztiz berria, azkenean gure ohiturak eta portaera daudelako super fosil dependenteak direla esango genuke, eta honek ahalbidetzen digu aldaketa hori ematen, eta gero aldi berean parte hartzea ahalbidetzen du bai. Horrelako komunitate lokal batean parte hartzeak, eta horrek ere laguntzen dizu txertatzen klase ikuspuntuan nork parte hartzen duen, nork ez ere egingo dugu parte hartzeko zailtasunak dituzten pertsonekin, pobrezia energetikoarekin, zaurgarrituekin, ez ditu potentzialitate asko bidezkoa den trantsizio baterako. Norbanakoak ere involukratzeko nolabait ere parte hartzeko edo hor sartzeko. Eta esaten genuen jakintza hori transmititzeko erramienta ona izan daiteke ere bai,
Orduan, bueno, ni geratuko nintzateke ideia horrekin, ez? Mundu bizigarriago baterako tresna ere izan daitekeela. Irma. Nik esango neke transizio elektriko hori emun biharra dauela, baina emun biharra dau buru pikin bateaz, ze bestela pasau biu fosil dependentzia horretatik elektriko dependentzia hortara, eta nire lana elektrizidadiari lotuta dau, baina ala eta ben ikusteot gutxitu inbidala gure erabilera hori eta hortan datzala gure lana norbanakoan eta gizartean. Bai. Eta honi zurekin bukatuko dugu, eta zuk aipatu dut hasieran, ez da, nazioarteko hainbat erakundetan parte hartzen duzulako baita ere. Hemen egiten den lana, kanpoan egiten den lana, beste leku batzutan egiten den lana, zeka, azkenean eragina alkarrekin doa. Erritmo berean doaz, norabide berean doaz, zela ikusten duzuzuke hori? Depende zertan, ez? Agian teknologian, baude herrialde batzuk igual, pixka eta aintzindariagoa diela, baina nik uste Euskal Herrian badokagula teknologiaren aldetik kultura bat eta aintzindaria diro, lokomotora diren horietatik oso hurbil joateko, nik uste hor lana ondo egiten nahi dela. Nik esango nuke orokorrean herrialde jarriko kakotxen artean garatuan eta Euskal Herrian egite ditugun lanen eta eztabaidak oso antzekoa direla. Europan kasu oso antzekoa dira, ez gera irla bat. Gai hauek pil-pilean daude herrialde guztietan, egia da ego globalean beste mailako edo beste dimentsio batzuetako galderak eta eztabaidak ere oraindik badirela hor, ez? Pobreziarekin eta kolonialismoarekin eta beste modu batera, hor jasotze dituzte inpaktu gehienak eta hortik ere asko ikasi barra daukagula, gure enfokea ere pixkat zabaldu behar dugula, Euskal Herritik atera eta mundua nolakoa den eta ze inpaktu dauzkagun gure energia ereduaren gatik, gure energia ereduaren hautaketan gatik ze inpaktu sortzen ari garen eta sortuko dugun beste hainbat herrialde eta txokoetan. Eta nik uste dut, agian Arratek komentatu duen, iaia azkeneko gaiari helduta, ja bukatzeko, nik uste dut hemen polarizazioa handia daola, energia ereduaren inguruan, batez ere azpiegiturak oso tangiblea direlako eta inork ez ditulako nahi bere etxe ondoan, baina uste Davidek ere komentatu du, mix bat beharko dugula, eta mixa da desazkuntza energetikoa eta materiala, bai edo bai, hori gabe ez dago irten biderik. Eta nik uste hori zientziak eta IPCC-ak eta hainbat eta buru oso importanteek esaten dute, eta datuekin, edo desazkuntza energetikoa dago, gainera ez 10%, 20-30%koa, baizik eta handiagoa, urrengo hamarkadetan eta, edo ez daukagu honi nola lotu, irten bidea nola lortu, eta bestaldetik, azpiegituren aldetik, noski, komunitate energetikoa, bakoitzaren alduen moduan beraien udaletan eta administrazioan eta hainbat plaka jarri, industriak ere, industriak ere egin barute aurrera pausu bat, ez bakarrik kontsumoa murrizten, baizik eta sorkuntza alternatiboak beraien salerako ere nolabait lortu behar dute halako autonomia handiago bat, eta gero, gure lurraldean mix bat beharko dugu. Beharko ditugu maila guztietako, eskala guztietako azpiegiturak, baino zenbat, nun, norekin, nola partekatu kostuak eta irabaziak, hori oraindik eztabaidatzeko dago. Eta hori da, jarri behar dugun trantsizioaren mapa sozioekologiko hori, lehen esan dudana, planifikatu eta esan, urrengo hamarketarako zer nahi dugun lortu, urrengo hamarketarako zer, eta hor, mugarria jarri, eta mugarri horiek izan behar dira ahalik eta partekatuenak, politikoki. Orduan horretako behar dugu Euskal Herrian akordio zabal bat, oso zabala, ahalik eta zabalena. Unai Pascual, Irma Villar, Arrate Zelaia eta David Cabezuelo, eskerrik asko, gaur honetan geure gonbidapena onartzearren, eskerrik asko, lehen aipatu duguna, askorentzat hain ez ezaguna den gai honetan, argi pixka bat jartzearren, eta ikusiko dugu, ea honek guztiak ze bide hartzen duen datozen urtetan. Eskerrik asko Laurori, hurrengora arte. Eskerrik. Eta gu, laister itzuliko gara, erronkak berba gai saioaren atal berri batekin, atal berria eta azkena izango dena, Larraitz Zeberio gidatuko du, eta gu gogoz egongo gara ikusteko. Hurrengora arte.